Nire lehenengo hitzaldia. Ez nuen uste honela izanen zenik, baina azkenean, badakit ezin zitekeela beste era batera izan. Egun ez dut uste, okerra handi izan zenik. Baina garai hartan, erro guztiak nireak zirelakoan nengoen. Nire burua beti nire inguruan gertatutakoaren errudun bezala ikusi izan dut. Nire gibilean, norbait estropuzain egonen baliz bezala. Behatz luze batzuk niri begira zeudela, ziruditen, bai zeru gainetik eta baita lurpetik ere. Eta leiho guztietako azalik gabeko andereak ez duten nirekin ez jakin nahi edo honela iruditzen zait. Horregatik harritu nintzen Josebak hitzaldi bat eman behar nuela esan zidanean. Gaia ezaguna nuen, ondo ezaguna, baina ez nintzen oso estimatua hitzaldia eman behar nuen zentrokoentzat. Beldur nintzen eta beldur, batez ere 1000 begipare nire gorputzean irristatuko zirelako. Eta nik begiaien ituna, argia edo iluna zen, edo ez, jakinen ez nuelako. Gaia atsegina zitzaidan, bertobret eta urrutiratzea munduaren aurrean hartutako jarrera bat. Atsegin zitzaidan gaia, eta 3 egon nintzen nire lantxo antolatzen. Egia esan, niretzako ez zen lan ikaragarria izan. Lehendik fitxa asko jasoak bainituen irakurritako liburuetatik. Baina hala ere, ez nintzen nire buruaren jabe. 1000 begipare ikusten dituen nire gelako ispiluan. Nigandik urrutiratuta eta urrutiratze hau nire aurrean hartutako jarrera bat izanen balitz bezala. Nire aurpegia ispiluari eskaintzen nion bakoitzean, begiak azaltzen zitzezkidan. 1000 begipare, 2000 era desberdinetan. Batean, begi guztiak labainez erdibituta. Bestean, malkoen ordez esnea isuriz. Eta bestean, zakurren irudiarekin. Eta bestean, esnekin zer pentsa, zer egin. Baina hitza emana neukan eta ez nuen irtenbiderik. Hitzaldiaren egunean, propaganda horretxo batzuk azaldu ziren herrian. Egun jokabide bat hartu nahi badugu, munduaren gandik urrutiratu behar dugu. Hartutako posturarekin berriro munduaren gana hurbiltzeko. Ikusi, entzun beharra ditugu honetarako bideak, honen arazoak eta ondoreak. Gaur, goizeko 8:30. Ez nuen irakurtzen jarraitu. Ikusi beharrak ditugu. Bi bidera azaltzen zen ikusi aditza. Nire ispiluko amets basatiak egiak bihurtzen ari bat ziren bezala. Ikusi beharrak ditugu. Brecht antzeslaria izan zen batez ere eta urrutiratzea antzerkirako erabili zuen. Izaudetan nengoen. Nire lehenengo hitzaldia zen, baina ez zen horregatik. Hainbat aldiz ikusitako begiak ezagutu nituen hitzaldi gelan. Batzuk labainez erdibituak, besteak esnea zeriela, beste batzuek zakurra ziruditela eta gainuntzekoak. Baina antzerki bat bizitzan oinarritzen ez denean, ez da egiazko antzerkia nioenik. Antzokia gure mundua da eta guk, antzestoki ikustean, mundua ikusi behar dugu. Ikusi hitza esan nuenean, ikustearen metafisika bat egiten hasi nintzen. Ikusteak bi alderdi dituela alegia, bat nirea, nik ikusten dut. Eta bestea objektiboa, zerbait ikusten dut. Horrela, honekin jarraitu nien hitzaldiaren garaia. Zertaz zuan hire hitzaldia? Ikusteaz edo bertobretzei buruz? Denak azar irten dituk. Aprobetxatu egin izela ziotek. Formalitate pixka bat mesedez. Ez nien uste honela erantzungo guanik. Beste hizlari batzuk zuhaitzen gaia badute ere, politika sartzen ditek tartean. Eta ik ere antzeko egin duk. Ez nuen erantzun. Banekien nire burua ez nuela gehiago altxatuko. Itxututa bezala nengoen. Baina errua etzen ere izan. Herriko eta herritarren begiena baizik.